aurtengo leloa aukeratu dugu 11 modu bizitzeko, sentitzeko eta maitatzeko, eta hori saiatu gara islatzen gure programazioan. Uste dugu normalean sexu aniztasuna bakarrik lotzen dela orientazioarekin, eta guk hortik harago joan behar dugu, hori uste dugu, adibidez genero adierazpenagaz edo genero identidadearekin lotzea, eta orduan hori gure programazioan zehar ikusiko da, dekogu 22 fin luze, 45 fin labur, hainbat ziklo, jarduera ugari, solasaldiak, jaiak bebai, eta orduan, hori, espero dugu programazio anitz hori, jendea gerturatzea hori bakarrik falta zaigu. Aurtengo kartelean, lehenengo begiradan ikusten badugu, ikusten dugu emakume bi, ondo basatzen, bainera batean eta holan, eta a priori pentsa dezakegunak lesbianak direzela, baina hori bakarrik orientazioari referentzia hartuta. Pentsatzen badugu, bebai, genero identidadean, hor, ikusiko dugu persona trans bat eta persona cis bat direla, eta trans kontzeptua gitxi gora bera ja normalizatuagoa dago, baina nino cis kontzeptua eta zer da cis? Jaiotzen zarenean genero bat esleitzen dotzue, eta gero nagusitan genero horregaz bat egiten badozu cis zara. Normalean ohituta gauz bakarrik etiketak bakarrik ipintzea ezberdin erai, eta kasu honetan jende asko batean konturatzen da, ara, nik ere badaukat etiketa bat, orduan guk ez dugu gure inork etiketa bat eukitzea, baina etiketak beharrezkoak diren bitartean, orduan hobeto denok eukitzea, orientazioagaz lotuta, identitateagaz lotuta, eta orduan hori da aurtengo kartelarekin islatzen saiatu garena. Inaugurazioak italdean 3 osagai nagusi eukiko doguz, eta bata oso garrantzitsua Dorian Wood izango da, gainera sorpresagaz dator, izan be zinegoak entzat prestatu dau euskarazko abesti baten moldaketa, eta bera New Yorkekoa da, bere jatorriz Kostarrikakoa, eta holan underground eszenan oso ezaguna dana, oso emanaldi unkigarriak egiten ditu, eta bera gainera oso diskurso potentea dauka, persona ez binariotzat hartzen du bere burua ere bai, eta orduan iruditu zaigu, ezinbestekoa zala bebai zinegoaken egotea, eta espero dugu bebai publikoak gozatzea horretaz. Urtero zinegoak ekomoten dago horrezko sari bat, oindala urte bi Emiliu beti izan zan, igaz izan zan Esridarran gaian, eta horten erabaki dugu Pepa San Martineri emotea, ezta? Eta bai egia da zinemagintzan agian ibilbide laburra daukala, batez be zuzendari modura, bera beti itzaletan egonda, eta hori da zuzen be aitortu gure dauen lan, ezta? Zenbat emakume, batez be emakume, dauzen itzaletan zinemagintzaren munduan saiatzen euren bidea egiten patriarkatuak esartzen dizkien traba guztien gainetik, ezta? Eta Pepa San Martinek lortu dau. Txilen gainera, eta berak bere zinemagintzan beti ipantzen ditu emakumeak historiaren erdigunean, eta bere kasuan gainera emakume lesbianak, eta bere hurrengo proiektuan ere, edadeko emakumeak, ezta? Horrek esan nahi duen guztiarekin, orduan guk gure ekarpentsoa egin nahi dugu, eta bere lana aitortu, eta bultzada eman bebai emakumezkoek sortzen duten zinemagintza guztiari. Hori guretzako ezinbestekoa da, eta aurton 13 lan izango doguz, batzuk sail ofizialean, adibidez Mi Pequeño Gran Samurai bertan egongo da, baita Glittering Misfits Iban del Campo arrasatearraren dokumentala, eta gero aparte izaten dugu sail berezi bat, Erroak deitzen dana, eta bertan hainbat film labur izango doguz, Euskal Herrian sortutakoak, batzuk gehienak erdaraz dira, Kuraiosa euskaraz izango da, Nora Alberdi Azpeitiarrarena, eta hori guk azken urteko lagina batzen dugu zinegoaken, nahiko genuke zenbat eta gehiago izan, hobeto, ezta? Eta gainera euskara sortzen badira, ondino ja zoragarri izango da, beraz, ametik deialdia datorren urterako nahiko genuke 13 izatea 25 aukeran.
Gero hasiko da zinegoak ibiltaria. Eta hor, izango gara, inoiz baino herri gehiagotan, 60 izango dira Euskal Herri osoan, eta guretzako hori oso pozgarria da, normalean herri txikietan ez dalako egoten aukerarik halako zinema ez komertziala ikusteko, ezta? Eta batzuk gainera dira, adibidez, Araba hegoaldean 300 biztanleko herriak, zelako garrantzia daukan halako herri txikietan ere, halako zinema eramatea, naiz eta batzutan jende gitxi egon, ez? Baina batez be, adibidez, Mi pequeño gran samurai, Ekail Ersundiren historia kontatzen dagoena, hori herri txiki gehienetan egongo da. Eta hor, lagungarria izan alba da, edozein familia edo personarentzat, guretzako ja guztia eginda dago. Gero eta handiagoa da zinegoak nazioartean daukan indarra, aurton adibidez. Lehenengo aldiz zinegoak topaketa bat antolatu dugu Europako hainbat jaialdirekin batera, etorriko dira Parisetik, Milanetik, Greziatik eta baita Portugaletik ere, eta guretzako oso importantea da nazioartean kokatuta egotea, eta batez be, kanpotik esaten digutena da, ez horren beste estreinaldi kopuruagatik, baizik eta zinegoaken indarra badagoela publiko kopuruan. Zenbat jende etortzen den Bilbora zinema aldi honetaz gozatzera, eta hori da justo zinegoakeko indargunea konparatuta Europako beste jaialdi batzuekin, eta hori guretzako oso harro gauz horretaz egia esan.